Zuen hor asmatu zuen, edo inventatu edo sortu edo... Proba batean esan seguten olentzero, asmatu zuen. Eta, bueno, zaharragoa da. Bueno, zuen badakizue, lehen antxinako jendea, non bizi izan? Kobazuluetan, bale, oso ondo. Eta zer jaten zuten? Oliba, bueno. Olibar... Igandero. Txakun egiten du. Bai? A ver. Vale, eta aldika. Guno nahi bintzen gara, nengo hanka bat eta gero bestea, eta? Venga, oezo bakari. Venga, bata bestearen atzetik. Eta bat, entzun? Entzun eta besteak. Goya. Aquí ya Goya.